A ber, Iraia, Blanca irradiante bala novia. A ber, dizdiratzu bai, baina txuriz jun behar du beti? Normalean bai. Normalian bai? Bai, bestela inoiz ez dira txuriz juten. Ez, Bueno, hemen Iraiakin nabil, Iraia Oiarzabal, 14 urte dijua, eskontzeko jantzik egiten. Ezta? Eskontzeko jantzik ondo zen dago, ez, soineko. Bai, igual du, zedetzia bakarri soineko. Bueno, eta 14 urte horien ostian, ehundoko arrakastakin dabil, eta gaur bilo eskonduko gara. Ekarri aldituzu eraztunak. Ba, ez, egia esan ez. Ez? Zuk ez da. Ekatxizla, mar. Bueno, lagunak, dotore jantzin abezue, gaur da eguna adibiltzeko. Iraia, kontatu, zuk getari izenpian iten dituzu, ez da, jantzi hauek? Bai, hori da. Noiztikan zaude jantzi hau egiten? Ba, nik 14 urte nire izenpean iten hasi nintzanetik, eta gero 4 urte da mazkigu getarikin. Bikain, eta iten dituzue bai, eskontzea di joan, nantzako, baitare gonbidatu entzako, bai, ez da? Bai, normalan gonbidatu gutxigo, iten ditugu normalean nobiakin datozenak, o ama, o aizpa, o gutxigo. Vale, oza, dotorenak dijo bai, azelak, ez da? Alegin. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea? Erdizka, ondo. Erdizka? Bueno, guantxe ikusiko dugu. Elkarrekin ingoitugu txitxirio batzuk, barazkikin, eta geho kurruskari bezala urdai azpikoa jarriko dio, eta aldi berian, baikasiko dugu, Iraia nondik noa ibiltzea. Bueno, lagunak, eta Iraia, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ibiliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Esan deun bezala, ingoitugu txitxiruak barazkikin. Eta inbiar deuna da horrena, bai, tipulina, kuiatxua, piperra, alberdinia, piper horila eta piper berdia, ondo goxatuko deula pikuan, txiki-txiki inda, baitare gero botako izkilo bainak, ondo goxatu ostian, dena ondo murrizten danean, orduan bai, botako ditugu bertara txitxirioak, botako dugu komino pixkat, oregano pixkat, eta kurkuma pixkat. Vale. Eta gero ingo dugu arrautz, galdarrastatu batekin, eta baitare nurdai azpiko kurruskaria. Hoi, ospin pixka dakau, lapikoa jarriko dugu irekiten urakin, botatzen diogu ospina gorringoa erdin gelditzeko, bertara botako dugu arrautza, geho arrautz hori galdarrastatu eskaldatu da, eskaldatu ostian, jarriko dugu plateran erdian, eta nola ez, urdai azpiko kurruskariari bai gainetik botako jau, eta dastatu ingo dugu, gaur egun ikusten. Ados? Bueno, lanian jarriko gea, adibidez, behitu, ez deu dana ingo baizik, eta nola, barazki asko den eta nahiko handila dian, erdila ingo dugu, orduan. Zu hasiko zea kuiatxuakin, bale? Bale. Erdila moztu, nabazu, zuritu pixkat, eta erdika hori lauki txikitani, bale? Bale. Ni gainutzekokin hasiko naiz. Zuritu dena o erdizka? Nabazu erdila moztu, eta ja gordetzen duguna hotzgailuan, zuritu gabe baldin badago, hobeto gordeko dugu. Bale, hemen jarriko oso ondo, eta mingaina eman berdi aldi berian, bale? Bale, oso ondo. Bueno, kontatu iguzu, getarin zenpian iteituzu, ezta? Bai. Nun dakazu taierra, nun iten dituzu historia begustik? Ba, entxe dakagu taierra, lehenoko diario asko zantokian, portu etxe bukaeran, ba hortxe, poligono bukaeran, pixkat diskutatuta gaude. Pixkat diskutatuta, bale. Orduan Donostin hemen bertan, ezta? Bai, Donostin, bai. Oso ondo. Eta zenekin ibiltzezea hor, badakit sozia badakazula, ezta? Eta hode bakarrikan, ezta? Bai, hementxe dago beira. Bai, hor da batzuna jatea, nola izena dugu, esan bere... Ane Areitio. Bale, Ane Areitio. Gio nabazu gurgin etorri txitxiro gatea, Bale? Bueno, eta zein nola banatzen dituzu lanak? Zenek iteu zer? Ba, anek pixkatiten du bezeroekin prozesuan zehar komunikazio dena, eta telefonoa, agenda, eta, bueno, ane dator banka pribatutik. Hau barkatu esan diazu zati txikitan. Bai, guen laukitxotan prestatu, eta listo. Bale, hau hemendik enduko izut, eta gainuntzeko hori, hor dakazu sakarrontzia, horrea bota, eta hola tabla txikun usten dugu. Oso ondo. Bale, oso ondo. Orduan, beak iten duku deatu, bai gonbidatua, bai deiak, bai... Bai, eta bera banka pribatuti dator. Bale, orduan ekonomiare beak eramateu, ezta? Hori da. Ondo, ondo. Eta nik iten dut, diseinua eta soinekoa josi. Ados. Orduan, ondo.
Ikain, orduan ondo banatzen dituzu lanak, zuri tokatzen zaizu batzutan bere lanak itea eta behai josten hastia, edo hori ez zuen bestian arloa ikutzen? Ez, bueno, behak egiten dituna da botoia forratu, hoi bai. Vale, botoiak forratu, hori bere bere lana da. Hoi da bere da. eskulan bakarra, bai. Vale. Ondo, eta orduan botoiak forratu eta lan egiten zuen? Bai, dena iten da tailerrian. Ez Bueno. dugu ezer kanpoan iten. Bueno, eta kontatu orduan, nola hasten zeate? A ber, gonbidatu bat, edo eskonberri bat, deitzen dizu, eta nola hasten da prozesua? Ba, ber, normalen iten dugu lehenengo zita bat elkar ezautzeko, eta Bai. pixkat entzuteko behak zer nahi duen, zezkontza mota nahi dutenin, hemen utzeko. Bai, hor utzi. Vale. Zezkontza mota nahi dutenin, eta bueno, superimportantea da hasieratik behintzat baiek sentitzea mozorratuta. Ba, dos, bai, naturalki, bueno, ez da egun naturalena izate, baina bai pixkat goxo jun eta praktikoa izatea, ez da? Bai, Ondo sentitzia bera. bai, hori da. Vale. Eta hor, bueno, jarriko izulana, emateu Bai. labana moitzen dezula ondo, Venga, guain piperra, pepitaketak kendu, eta hori Bai. ere lauki txikitanin. Oso ondo. Eta orduan, iristen da, o tailerra iristen da, o lehendabizi telefonoz izaten da, o gutunen bitartez, e-mailen bitartez, Bueno, nola egiten da? denetatik. E-mailez, Instagrametik pila bat idazte ere bai, webetik ere mezu bidez, eta bueno, ba, normalean guk deitu iten dugu direktamente eguna jartzeko eta hori, elkarrez hautzeko. Bikain. Eta nola lotzen dezue eta nola rapatzen dezue, zehazkik bezerok zer nahi dun. Bai, Nondik ba, nahi ber, dun jo. gure kasua egia esan, bastante partikularra da, ze gaina beti jaula esaten dugu, daukagula kriston gaitasuna, soinekoak saltzeko behaie jakin gabe nolako izango dan. Bai? Bai, porque azkenan guk dena neurrira iten dugu. Eta ordun hasieran bai iten ditugula, ba, bueno, ideia generala bota berarekin, Bai. baina gero berez prozesuan bost probatan iten ditugu soinekoak, orduan proba bakoitzan hartzen dira erabaki batzuk urrengoan ikusiko dianak, horren gainean beste erabaki batzuk hartu, eta hola, ba, gutxinaka sortzen. Eta pixkanaka zuko esplikatzeko, nola hasten da prozesuri, nola hasten da lehen da biziko urratza? Ba, lehenengo iten deguna da, bozeto, hasierako bozeto bat, gero ala ere bozeto hori ez da zertan izan behar bukaerako emaitza. Azkenan prozesua beti irekia da. Eta hortikan juten geha, lehenengo probara iten dela dena, bueno, hasierako patroia izango litzakena kotoizko tela baten. Vale. Orduan, kotoizko tela hortan iten deguna da, diseinatu bere gorputzak eskatzen digunan baitan, basea izango da soinekoa. Vale. Azkenean soinekoak beti dauzka osagai desberdina bezala. Vale, orduan aurrena base izango da. Hori Hori da. izango zan, bitxi erazkan hori? Hori da. Barruko Osa, izango kasortan zan? base izango litzake azpikoa, Bai. dala gero denak kendutakoa normalean dantzatzeko eta gelditzen dira azpikoakin. Vale. Orduan, kola eta, bueno, pixkat gero molestatzen duen dana fuera. Ja, eta kendu gero ja, hori da. Eta pixka librago sentitzeko, ez da? Hori da, bai. Vale. Eta konexio berezi hori emazte gaiakin nola lortzen dezue? Ba, Orduan bueno. ja kafetxo bat hartzen dezu begekin eserita, edo... Bai, lehenengoa, bueno, kafeik orokorrean ez da bateatzen, igual pixka xurrak, igual imartu Tortilla pintxo bat oso, ze jarri beharko zenuten. Ez urduri etortzen dira normalean, Bai, orduan bai, lehenengo Bai. egunean bai. Bai, kakae itxita, ez da? Bai, egizan bai. Eta lehenengoan kostatzen zaila ere bai pixkat irikitzea. Lo que pasa egia dela, azkenean anek eta biok lortzen degula hasieratik ere pixkat giroa sortzea, eta horrek iten duna da ea gutxinaka sartzen jutea. Eta azkenean bere aileia giroan sentitzen dianean, bueno, irekitzen azten dira, eta bueno, ba ezagutzen goaz. Ondo. Orduan hor konexioa Zenbat bakarri kostatzen da hori, sortzen da, noiz hasten da, zenbat esaten diozu, zehaztea etorriko eskondu baino 2 hilabete lehenu, motxa geldituko da, Bai, ez da, ez bai, dakit, esango zu gutxini urte bete, Ba, o 6 hilabete nahiko da? nik urte betekin etortzen baldin badia eskertzen dut. Porque azkenean Vale. gero gutxi gora bera urtean 70 bat soineko iteitugu. Gehiago ez, osea, gukupo itxia dakaguz, azkenean nik bakarri josten dut, eta gero hanek ere hainbeste jende elkarrekin eramateko urte osoan zehar, ba, jende asko da. Orduan kupo itxia dakagu, eta urte betekin etortzen baldin badia, ba, guretzako beto. Eta gero Bastante beto. entrega denak hilabete gutxi batzutan konzentratzen dira. Eta noiz egon behar du ja prest, osea, eskontza dator... Egun bat lehenuo, Egun bat entregatzen dugu, lehenuo, bai. entregatzen Bai, dezue? bai. Ai, ama. Bai, aldala behintzat bai, porque azkenean da prozesu bat iten dana oso neurrira, eta jo gero pena da, imagina, bai, nahi lanian jarri, Bai, ikuste dearki moiten zula labana. Orduan izaten dizu, bai, prozesu hori batxukun ateazteko denborakin. Bai, komeni mazkena dala. da gero nerabaki pila bat hartu behar dialako, ze azkenean tontakaria mateu, baina ezkontza baten gauza pila badia, eta... Hori, txikitu. Eta azkenean ez da bakarri soinekoa. Osea, soinekoa parti bada, baina gero anekin adibidez
Olaita dezean hor dago. Beira. Hane, gero atea, jendeak ezautzeko, bale? O telefono sartu behintzat, bale? Bueno, eta zesan behar nizun. Gero esan dezun bezala, hasieran oinarri egiten dezue barko jantzi hori, zenbat osagai eramatia dazka soineko batek? A ber, normalean soineko batek, depende ezkontza egunez o gauez dan, baina egunez izaten dira normalean, da egunez baldin bada, normalean soinekoak betetzeitu pixkat 3 momentu, desberdin. Osea, hasieran izango litzake kompletona eta zeremonia edo parterik formalena betetzeko. Eta hor normalean izaten da parterik handina, kola, eta nolabait betetzeko eta espektakularrena. Gero kokteleako normalean ja parterik handiena kentzen dute, eta koktelean ez baldin bada gero ja bentsat jatetxean sartzeko bai, eta gelditzen dira soinekoak, gehi igual beste parte bat aurrerago kenduko dana. Eta gero ja dantzaldirako parte hori kendu eta edo gehitzen zaio beste bat maz de fiesta. Vale. Brillantekin edo lumako mugimendu pixkatekin o algo más festivo. Edo bestela gelditzen da baseakin bakarrik. Hor ja depende eta zen hortasun dakazun. Nuz, zenbateko kola esan dezuna, bustan hori, luzena zenbatean join dezu? Hor batzotan ikusten dira ikararri luziak, ez da? Bai. Guk egia esan, pasaden urtean bat ingenun, zeguk tailerra egia da ez dakagula ere oso hundila, oso etxekoa dalako. 3 buelta matez izkion tailerrai. Eta ez gina sartzen. Ez ginaten sartzen. Sofa denatzea, la mesa de kortereatzea, denatzea, eta kola dena zabaltzeko ez gina sartzen. Igual, hemendik hasita 6 metro bazian. 6 metro, atzeaino. Katxisla, más. Bai. Bueno, gotza bali makazu ondo tortzea, gero hor bueltakak manda, venga, ez da? Zikentzen ez dala bintzat. Ondo. Eta horrek funtzioa daka, kola horrena zer da, pixkat zehatzeko edo, zer kola nada, argazkirako. Argazkirako. Bai, azkenean... Errasteko, lurra errasteko iguale bai, ez da? Baita. Eta hori egiten malde badu kriston faena, baina, bueno. Ondo. Bueno, gero tokaguak eta buruguan iramaten dioenak eta horietanak bai dituzue? Balen, bai, baina oain normalean guk jende asko zautzen dugu egia esan ja gremiotik eta saiatzen gara eramaten, adibidez Donostin badaude pare bat tokadoak eta lako gozak ikustenak. Espezializatuak horriten dituztenak. Bai, eta gaien gana bialtzen gute. Igual zoze simplian nahi zapatak, bai, zapatak guk iteitugu eta... Zapatak bai? Bai, eta gaina dena, hori, nahi zuen bezala. Osatako ja neurri aukeratu zakezu, materialak, koloreak, formak. Hori bai. Earra, 70 marriteko urtean nahiko lan bakazu, ez da? Bai, zapatak eta hanek iteitu adibidez, bai. Azte bakotxian pare bat itituzu, ia. Bai. Eta gertatuko zaizuena dare bai, hauetanak batea, azkenian eskontzak udaberrin da udazkenen iten dira danak, ez da? Osea, maiatzetik, bueno, batailua bukatu, eta gero azten dira eskontzak, eta gero azken negun lasaio biliko zeate, ez da? Bai, hemen normalean konzentratzen dira 3 hilabete, hola fuerte. Ekaina izaten da beti oso fuerte, uztailare bai, gero abuztua lasaio, eta gero iraia izaten da beti, nik beti beldurra diot. Iraia eta urria beti joten da hor movimiento pixka. Baina hemen zinemaldiakin eta ere normalean beti eskatzi gute zerbait, alfombrarako eta ordena pilatu zaigu. Bueno, eta aurten, alfombra gorrian, zein jantzi dezu hola jakin badaiteke, Amaia beraz zuri jantzi genuen, eta egia esan 2 egunetan ingenun soinekoa, eta emaitza oso osona. Neska egia esan super jatorra da, eta gero ekipo ekarrizun argazkilaria ekarrizun, gero Vanity Fairren elkarrizketen zioten, eta horrera saldu ginean, osea, oso ondo. Osa, puri jantzabete, ala biardu. Bueno, lagunak, hemen txe, bagoaz, txirrik txarraka, balazkila danak txikitutugu, geho baina txikituko ditugu, urdea espiko jarriko dukurruizkariten, eta bitarten jungo gea, Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta gaurko nebai, agolku eharrak emango izkigu. Oazen bertara. Kaixo, ze modu Joseba? Bueno, hemen gauz berriz ez da. Amaia naiz, Dia de Monasterio guren, dietista nutrizionista, eta gaur gozari desberdinari buruz ingu berba. Betik, gozari berdinen biharrian, zer jangeike? Gozaria. Gaueko baraualdizan ostian, apurketan du gozari xakine, eta azten du eguna, ez da? Ordan nire rekomendazioan ere aholku batek izaten da basokara batekin hastia. Alternatiba pila badaku gozarirako, eta gaur proposamen desberdinakin ator. Gatzixak, gozuak,
Badakigu gauzak zela dian, prisak agabiz, eta gaur gatoz alternatiba desberdinekin eta gauza praktikoekin. Hartu apuntiak. Gosari osasuntsu batek zer eruan bia dau? 3 osagai izango dira printzipala. Proteinak, hidratokarbonuak eta fruta eta barazkiak. 3 osagai horrek eruan goitu, bai gosariak eta bai amarratakoak, ero amaiketakoak. Astera goiaz, frutia garaikua izango da. Sagar bat, platano bat, nik ez dago gomendaketan normalian sukuak. Zatik ez sukuak frutia mastikau eta txikitu inbiolako aguan. Bestela, derrepente aiaitako azukarra da. Eta horrek gure gorputzian egoera onak ez daue sortzen. Hobe betik frutia mastikauta, freskua, zatikuta, konpotan, kurosuen moan. Goiaz hidratokarbonotara. Ogia da sakratua. Inbiu maitatu, zaindu eta ogi egoki bat erosi biu. Aurreko guneko ogisa erabiliku, ero ogi xigortu ebe karri dutzet proposamen moan. Eta horrekin, gertatuko, ero tostada gozoak, ero tostada gatzixak. Tostada gatzi horrekian proteina hori nahaztuko. Kasu honetan ekarri dutzuet, gazta eta isokina. Koipe oso interesantiekin eta proteinak. Horrekin ja fruta eta tostada horrekin gozaria injan gozan. Beste aukera bat, aguakatea. Eta oso ondo geraketan da barazki osto batzukin eta beste alternatiba bat asitxuakin. Asixak eta frutu lehorrak modan jarten gabiz. Amapola, linua, txia. Eta bukaketako bat tostada tradizional bat dala tomatea eta urdai azpikuakin. Beste aukera bat, arrautzia, proteina kompletua eta tostada ogi zaindu batekin kombinau eskero, oso ondo geraketan da. Eta tostau ondoren, gehitu geke oliba olixua, mermeladaren bat, kakaoete krema, oso interesantia eta gaztiari guztak izate, proteina oso interesantiadako, kakaoetia lekalia da, eta gatzi puntutxo badako, interesantia, eta gero, nahaztu geike, frutu lehorrakin, asixakin, gogotzu azteko. Proteina bat eruan bia dau, eta umetatik ero betidanik entzundu esnearen gaia. Nik ekarri dutzuet esne freskua, esne fresku horrekin injako jogurrak, eta jogur hona izaik eixau, fruta batzuk gehitu. Zer geixau? Frutu lehor batzuk, mermelada purtxo bat, olua, ero, harto, malutak, eta osaketan du bol horretan gozari bat dana bat inja, eta ja gozari kompleto bat injo. Eta beste aukera batzuk, adibidez, arroz esnia, izaleke aukera polita. Arroz esniak dako kanelia, esnia eta arroza. Da gozari bat oso kompletua, oso praktikua, edonora eruan leke gainera, eta ontzitxo honetan ikusten dut gailuan beti preparauta, aurreko gunien gabian etara, eta epelduta jangeike eta ja kompleta uiten du gozari hori. Eta bukaketako, ero beste alternatiba batzuk edari vegetalanak, bakarri dutzuet tiramisu estiloko postretxo bat, eta inju oluakin, koko esneaekin, nahaztu xau kafia, kakaua eta jogur apurtxo bat. Eta hor ja kompleta iken da guztixa. Praktikua, gozoa, desberdina eta beste aukera batzuk. Joseba, agurtu baino lehen, akordau. Ondo gozaltzeko, goziaz jaikiteko eta txispiekin jaikiteko, garrantzitsua dela aurreko gunean zer jandun, zenba jandun eta ze ordutan relazio zuzena dako, antolatuta itxi gauzak, planifikata duki eta hobeto fango xaku eguna. Gero arte! Aupa Amaia, mila esker eta egia zan, gozaria ze garrantzitsua dan, ez da? Aurrenengo aiun hori buskatzen dugu eta beti garrantzitsua ondo jatia, osasuntxu, egun guztiaroko indarra hartzeko. Mila esker eta aurrenare zure zaila ongo gea, holku gartzeko. Hemen txegoaz, barazki dazkau xamurtzen, eta, guen jetxingo jozuak egegiz diteko, zeatik anin behar dituguna da, bainatxo hauek garbitu, bale? Bale. Eta ingo deuna da behitu, Ingo jozu, kuntxak kendu, bale? Eta gero, honekin moztuko dituzu hola pixkat diagonalen.
bale? Hola, pusketatxok topatzeko, bale? Bale, osondo. Venga, hoi zure kontu, ni botako ditu gainontzeko barazkik, hemen dakaula kuiatxua eta alberginia, eta ere bai jarrikoet kurruskari egiten urdai azpikoa, bestela gero estigu denbora emangota. Vale. Bueno, eta jende jute zaizunien adibidez soinekuan bila edo jantzian bila, ja etortze zaizue ideia batekin? Ni eske pastela eskatzea tortzea eta esate, hau pastela uin jazu eskontzako. Ba horrei eskau. Batutan berdin. Batzutan indegu hori, bai. Eta etortzen dia ideiakin orduan, ozer? Ba, pixka denetatik. Etortzen dia batzuk ja zehazki zer nahi duten, eta hori, baztutelako topatzen da, nola gu dena neurrira iten dugun, ba, igual gustatzen zaie soinekoaren goiko partea, honen beko partea, baina goikoari ere de mangak aldatuko lizkiokete, o, bueno, orduan hor pixkat hortik azten geha, baina beti prozesuan aldaketak egoteko baldintza horrekin. Osea, inoiz ez geha izten gu bentsat hasieratik gauzak modu batean izango diala, porque gero badakigu aldatzen juten diala. Asko aldatzen dira? Bai. Batzutan guztiz aldatzen dira, bai? Guelta guztia moten zaio historia jai? Bai, gero gauza bada argazketan ikustea, eta gero beste bat zure gorputzean ikustea. Eta... Ba, normalean gure gana etortzen danak, azkenan gure kriterioan ere konfiatzen du, orduan... Claro, bestela... Eta horre etortzen dara bai batzutan amaginarre bat, abestia... Zein da gehien amareatzen duna hor? Normalean, a ber, prozesuan ere gero denak pixkat evoluzionatzen juten dira, Amak normalean etortzen dira hasieran protektora bezala. Bai. Eta hor pixkat, bueno, zer nahi kostatu dute zaigu. protegitu, zer esaten du eba? Ba, bueno, bazkenean ikuste dute nolabait ere gu saltzeko gaudela. Ja. Orduan, ba, bueno, hor guk beraien konfidantza irabazi behar dugu. Eta hor adibidez, papel fundamentala daka hanek. Nik probetan adibidez, lanean, nik probak lanerako erabiltza ditut. Nik beraien gainean iten delan. Eta hane askotan egoten da hor, ba, pixkat entreten itzen. Bestela dauden ere lanai begira denbora guztia, eta eske hori, eta soinekoak ez daude bukatuta, orduan, klaro. Ez dituzte ulertzen igual pauso desberdinak, eta igual gesto bat iten du, baina nik badakit, eta igual hortan joa, baina behai aurreratzen dira, eta gesto hori, eta azkenan presio horrekin lan itea ere ez da erresa. Orduan, nane hor... Hor basean programa bat, estatu batutakoa, hor jute ziala eta, hor jute ziala eta bestiak hor danak bere iritziek ematen, eundoko familiak hor. Eta esatezu, ama, hau dago panorama, Holako ekin topatuko zeate, ez da? Hola, ez, Hainbeste ez? Eskerrak. Ikusi beharko zan. Igual egun baten biatuko dugu erreportaia bat hor grabatzea holako zerbait, Venga. Ondo ongo zan. Ikain. Bueno, eta iristen dianian, zeitzen dia, ze joera da, oso klasikoena izaten du jendiak, edo... Ba, hor pixkat ere dijoa nortasunakin eta egin nahi dezun ezkontza motakin, ez da iguala ezkontzea... Bai, arratzaldez, hortente, eta zakiz, edo... Edo, banik zer dakit, mendiko ermita baten edo katedralean. Ja. Horre zaugarri desberdina dia, eta izakera desberdina dia. Orduan horren baitan, ba, bueno, klasiko gutxillo. Baina normalean jendiak erabakitzen baldin badu soinekoa aitea, soinekoa nahi du. Claro, nahi du txuriz jantzi, goiti bera, dotore. Bai. Gero guk deitzen jogu beti las nobo da. Azten dianak beti esaten, nik ez dene egun oso konbentzionala, zerbait txikia izango eta bukatze dute a todo trapo. Orduan horiekin kriston parrak ite ditugu, porque igual ez daude prestazieran... Jo esatezu, betu ze ideiakin etorri zinean da betu nola zoa, zezen. Bai, kurioso da. Bueno, eta lehen ere bai kolorekin ibili geha, lehen txurilla gora eta txurilla bera. Normalen beti bai txuriz, ez da izaten txuri-txuri, guain igual blanco roto eta zakizeta olako que bai biltzen dira. Ez que txuri-txuriak ez dut roxas egiten da baten bat, edo urdinez. Gutxi. Baten bat bai, urtero dakagu baten bat kolore desberdin batekin. Baina normalean, eski egun hortan txuriz juten ez baldin batzea ez zuelako soineko bat inoizingo. Eta pena ematen die gero horrek. Orduan, bai, normalean no se la juegan. Bai, gaina esaten du, eskontzeta ezin dala txuriz jantzi, zatik txuriz eskontzean ajutea. Bueno, Andre Gaiak ez ezko esaten ez du bitartean. Eta, esan desuna, baitare eskontzekoan, eta amaginarre ezakik gizonezkoa ere bai jantzik iten dizkio zuen, ez bakarrik emakumei. Bai, gizonezko entzat noiz baitin dut, baina ez eskontzetako. Eta, igual, adibidez kukai dantza taldeakin askotan indelan, gehiago artistikoa ganean. Bikain. Eta, adibidez, askotan engora nahi du etorri igual amaginarrebak eta zatio, bale, honeño altzea iritsi, zeatik bestela igual
eskontzen dana, baina dotoreago dijoa, ez da? O ez dakit, horre kontu zibili behar Bai. zate, edo... A ber, guk normalean... Pautatze jozue hori pixkat, edo... A ber, normalean, gure gana etortzen baldin bada nobia, abaginarrebak ez du gurean iten. Ja. Osa hor... Pixkat estilo aldaketa bat eukitzearen, edo... Ez, ez dalako normalean konfiantzazko harremana egoten. Osea, batzutan bai, eta nizbait etorri izan dira, eta etortzen dianetan oso ondera ematen dira, baina normalean nobiak amak eta aizpak iteute batian, eta amaginarrebak eta familia horre bestian. Bai. Orduan, guk baldin badakigu behaiek nola dijoazen, saiatzen geha desberdin iten, eta bestela... Eta nola dakizue, askotan, argazkien bat bialtzen du, edo igual nobiak esaten dugu. Nobiak esaten dugu, bai. Topua daude, topua. Igual, bai. Gorrilla ez, porque gorrilla aukeratu du mutilan arrebak. Bai. Eta zuri gehiago gustatzen zaizu eskontzean anaitia, edo berdin zaizu bestekitia, edo oiten dezu kompromiso gatikan, edo... Nik beti nahiago ditut nobiak zalantza gabe. Azkenean, diseinu aldetik eta niko beto pasatzen dut. Eta gero gonbidatuak iteitugu, polita dalako ere familia osoa jaztea. Azkenean gero argazki polita da, eta esperientzi polita da beraientzako ere bai. Vale, eta hemen adibidez, diseinu motak daude, edo zuk nola... Inbitadatan, zatezu? Bai, inbitadatan edo soineko aldetan, ze estiloko soinekoak egiten dituzu? Ez dakit daude estilo desberdinak edo... Nik uste eta lehena justo neska bat etorri da, ona etorri aurretik soinekoa iztea ere bai, eta berdina galdetu dugu. Aber ze estilo iten genuen da, justoan ekin hitzaiten da bai esan dugu. Usteet Getariren ezaugarririk politena niretzako bentsa dela soineko desberdin, danak super desberdina diala beraien artean. Eta horrek esan nahi du azkenean oso ondo islatzen degula norberan izakera. Oso personalizatua dela eta behantzako indago. Bai, hori da. Bueno, hemen ari naiz urdadezpikoi huelta eta huelta. Zergatikan bestela gehiek egitea. Eta ja lehortzen azten danean iten diotena da zua jetxi. Zergatikan, nahi deulako deshidratatzia eta kurruskari gelditzia. Orduan hemen ibili bernaiz, huelta eta huelta. Eta hemen barazkike bai, betu ja 6 itxura hartu duten. Hemen emateu pizto behar bat iten nahi gehala. Eta ingo deuna da guain. Hauek bai bota. Nik ezagutzen dut zure bukotia Gorka. Nik usten dut Gorkak ez dula asko sukaldatzen etxian, Hemen ikusten dut labana izuk ematen diozula, Iten du zerbait Gorkak etxian? Bai, egile esan bai. Iteu? Bai. Mekatxe lamar, Gorka, labana ondo moitzeik Andreak, Beak igual harriko haiteu gehiago, ez da? Hori gero nik egile Hori esan, zukere bai? Bai. Lamar... Ez, baina behar sukaldatzen du etxian, Bai, vale. Egunerokoan bai. Bueno, hori ikusi beharko dugu. Bueno, lagunak, entxe, inditugu desente urratzan, behitu urdai azpikoak kurruskari gelditzen ari dela, geho batzutan gehiagin baino lehen nuoin berda atea. Zertikan, emategu biguina daola, baino da berua daolako. Baina ateatzen badeu eta lehortzen danean, ostutzen danean ja kurruskari gelditzea. Usten badeu hemen kurruskari gelditu arte, askotan gogorregi gelditzea. Bueno, eta esan dakua. Indeuna da, barazki guztia martxan jarri, hau ia listoak, hau mendigan minutu batuta ateako deu kanpoa, eta jungo gea beste reportai bat ikustea. Ados? Osondo. Zehazki jungo gea Traik Coffee Roasterrea, eta bertan ikasiko dugu barista baten lanak zeintzu dian. Kaixo berriz ere, Ainhoa naz, lehengo batean Traik Coffee Roasterzen ikusi zuen, eta gaur kafe tasara ekarri dotzuet, kasu erreal bat ikustera, eta baristen inguruan hitz egingo dugu. Barista bat ez da bakarrik pertsona bat jartzen dela kafetera baten atzean eta azten dena kafeak zerbitzatzen baizik eta jakin behar du nondi datorren kafea eta bidai guzti hori nolabait bere barnean sartu behar da eta azaltzeko gai izan behar da kontsumitzaileari. Kafetazan badaukagu aukera hori, jatorri diferentetako kafeak aukeratzeko eta prozesu desberdinak probatzeko. Hemen daukagu aukeraketa bat, 6 kafe desberdin, 6 jatorri diferente eta zapore diferentak. Eta barista bate jakin behar duena da, kontsumitzaileari esaten, bakotxa, ze zapore, zelako tasa aurkituko duen dastatzerakoan.
Adibidez, badakigu Etiopiako kafeak dentsitate handiagoa dutela. Xe puntua potoloagoa izan behar da, finagoa baino. Horrela, estrakzioa fina bezala ikusiko dugu. Barista batek kontrolatu behar du ea xe puntu hori egokia den estrakzio bakoitza optimo bihurtzeko eta tazak zapore optimo bat lortzeko. Hau jakin eta gero pasatuko gara atzera eta ikusiko dugu gure barista profesionalarekin nola pauso horrek jarraitu eta kapitxino bat prestatuko dugu. Fabianekin gaude, kafetazan, hau bera barista profesionala da. 2015 urtetik daramatza barista munduan eta kafeteraren atzean eta ezagutza eta esperientzia gehitzen eta gaur egingo digu kafe on bat eta gero elaborazio kaputxinorako teknika latearen prozesu onak. Barista batek jakin behar du nola errezeta bat egin, kafe desberdinak egiterakoan, baina baita jakin behar du kafe bakotxa bere prozedimendua eta baita bere kreatibitatearekin jokatzea eta kasu honetan gure kaputxinoak kakao pixka bat eramango du apaintzeko eta kontraste hori egiteko. Gure kaputxinoa konposatzen da espresso bat eta gero esnea testurizatzen dugu espuma pixkat gehiagorekin. Kafe latea baino espuma gehiago eukingo du. Kaputxinoa egiteko Guatemalako kafe bat aukeratu dugu. Zapore dultzeak, karameloak eta baita zagar notak aurkituko ditugunak. Horretarako lehendabiziz kafea pixatu egingo dugu eta gero xehetu egingo dugu portan. Gero kafeterara pasatuko gara, hor ja ikusiko dugu nola estrakzioa joango den homogeneo eta polit, eta hortik pasatuko gara esnearen teksturizaziora eta gero marraztu egingo dugu gure kaputxinoa. Kontatuko dizuet barista bere jatorrian nondi datorren. Italiarren eskutik dator termino hau, jakitun horrek zekiten errezeta on bat egiten, bai elaborazioak alkoholdunak edo alkoholik gabekoak eta beraien kreatibitatearekin sortzea elaborazio desberdinak. Orduztik evoluzionatu du baristaren figura hau eta ja existitzen dira entitate importante bat mundialki bertan ikasi eta formatu alzarena, deitzen da Specialty Coffee Association, eta bertan sartu alzara formatzen eta sortzen zeure esperientzia eta baita konozimenduak gero aplikatzeko zeure kafetegietan. Hemen daukagu ja gure kaputxinoa, eta espero dut gaurkoan ikasi izana zer dan barista bat, eta gure lana pixkat erakustea. Eta gonbidatzen dizuek bai kafetazara gure kafea tastatzera, barista profesionalekin, eta baita gurera Try Coffee Roastersera etortzea, kafe on bat hartzera, eta mila esker eta ongi izan. Ai, ama, Ainoa, ze plazerra dan zuri entzutia, eta ze gauza txugunak ititu zuen. Egia esan, beti kafea emateu junda jarri. Baina, somelierra dagoen bezala ardua entenditzeuna, ze harra dan ez da, kafea esati zuenan, nundi datorren, zenek ere induen, nola ere induen, ze zapore dakaen, plazer real bat, eta jarraitu horrela goxatzen, da gudano irakusten. Gu gurian jarraituko dugu, behitu hemen barazkitxok, ze itxura hartu duten, murriztu dira desente, baina ere ez du nahi potxa-potxa inda. Gio, baten batei gustatzen bazaio, gehiago inda, badakizue, pixka gehiago euki, zutan, eta listo. Eta guain inbiar deuna da, berta, bota, belarru zaintxuak, eta zuk ingo jasuna da, olio perexil bat geho plateran gainetikan botatzeko, bale? Bale. Orduan, emango izutena da, oliba olioa, eta hemendikan hartuko dituzu nik usten dut bat, eta beste pare bat, horrek alako xiak, eta hartu berdezu bakarkan ostua. Bale? Vale. Eta gau txortena bota organikoa, bale? Bale, oso ondo. Venga, eta ingozuna da, honekin ondo zanpatu, puretxo batin, olio tantak botatzen, bale? Ah, bale. Eta behitu, laguntzeko pixkate, gatza potolo pixkate, ondo tortu zaio, dena ondo zanpatzeko. Oso ondo. Bale? Hoi zure kontu, hemen txe ura jarri deu arrautza galdarrastatzeko, eta inbiar deuna da, mingaina ematen jarraitu. Hau ingo jotena da ja, esan deuna, kominua, botako jaure bai oreganua, eta
kurkuma pixkate bai. Eta hau dena batea botako eta gutxinaka. Bota dena bai, Dena. bota dena bai. Gero inbiarrezuna da, bai, garrantzitsua dena frikzio egon behar du, gogorra, bale? Pastatxo Vale. egiteko, bale? Zatik, pixkatako bueltak azten bagea, ez du egiten, egurra eman behar zaio, bale? Vale, oso ondo. Venga, oso ondo. Hemen botako jo hau. Eta, bueno, euki aldezu hola, eskonberrikan hola, eskondu baino lehenu hola fugan atea da noietakoa da. Ba, gurekin konkretuki ez. Bai Ez? eki genuen bat, neska bat esan zigun aia hasieratik, bueno, jakintza zuen, ni naizela novia da lafugoitako bat, izan dakoa, bai. Vale. Baina Baina zuekin gurekin ez. eskontzean bukatu zan. Bai, gurekin. Guendik eskonduta jarraitzen duen, badakazue listan bat abertzen bate jarraitzen duen eskonduta da zen batek ez da hola? Ostras, Ba, bai. Bai, ez da... Bai, hainbat Eta hori separatu datu dira onak, eta ez da? eta hilabete gutxitara gainea. Hilabete gutxitare bai. Baina, bueno, Bueno, bentsat zer eskondu dakit. zian, ondo Bai, pasa ba. zuen, festa entzuten, eta venga, beste festa baten bila. bai. Ai, ama. Bueno, hemen, guain, belarru zaintxua botatzen ditugunean, ingo deuna da, ja. Zua jetxi, ez erretzeko belarroiek, eta ja, txitxiroa botako ditugu bertan, eta bere beruakin, ja, goxatuko dira. Vale, egosita daude, xamurrak. Eta behitu, esan dizueten bezala, urde azpikoana, hemen txe, utzi dugu hemen txe, ja, ostutzen, eta behitu, ostutzen danean, behitu zeo beharra gelditzean, ja. Iepa, kurruskari, eta onona. Ba, esan dakoa, ez utzik gehiek egiten, Bestelak gehi lortzea. Botein bardet. Bai, guain tantotxo botatzen jun, nazu bota txorrota txiki bat, eta eman. Bai. Ego beste txorrota txiki bat, eta jarraitu ematen. Bale, eta bale, hau kontrolatzen jugu nahiz ni. Bueno, eta Iraia, adibidez, inspiratzeko garaian, soinuko eta egiteko, zertan pentsatzen duzu? O bakarrik utzi behar zaituzte, jantzia inberdunak gero juten danian ideia gehiago etortzen zaizkizu, edo... Bai, ba, hoi azkenean horregatik iten dago beti prozesua irekia eta saiatzen gara erabaki denak hartzen ba, pixka sobre la marcha. Ze azkenean, ba, guk ez dugu ezagutzen hasieratik neska, orduan, ba, bueno, ezagutzen goazen einean ere ba, gauza bururatzen jutze zaizkigu, eta nik gaina dena beraien gainean iten delan da. Nahi libre uzten baldin badiate, emaitza normalean ateatzen da asko ze polito, bai. Polito zuretzako, behentzako. Denentzako. Osa jatzea. Azkenian, bai, nik ez dut pixkat hori, ez da? Gaur egun modan dauden tatuajeak zukera bazkazula. Bai. Azkenian, tatuatzariei behi utzin, biertzaio bere kabuziten, Bai. azkenian bestela juten bazea zure peatinak inda injazu hau, azkenian... Oi, bai, baina, bueno, gaina tatuajea betirako da. Betirako da. Baina, bueno, guztu gehiok initen dala zuen arte usten dezunean ateratzen, ez da? Loratzen alegila. Normalean, bai. Hauela gelditu behar da. Oso ondo, baitu, oso ondo indezu. Eta guain bai botatzen jutezea olioa, eta jarraitu iten, eta bota behar dituzu 5 edo 6 goiaraka da ondilak, Ah, bale. Bai, gatu berdu hori gero goiara sartu, eta plateran gainetik botatzeko. Bale, oso ondo. Bueno, eta hau dana, non ikasi ezu? Hau... Ba, nik Odolien Bartzelonan. matea, ikasin behar dare bai, ez da? A ber, ba, pixkat bitatik. Ikastea importantia da, azkenean teknikaldetik, ba, bueno, parte handia daka. Eta batipat, esango nizuke jostuna, zenei egia esan beti askok, ze jostuna diseinatzaia ez dakize, ba, ni komplejoik ez dakat, oza, zen ni jostuna naiz, eta diseinatzen dute bai, eta baina nire ofizioa jostun izatea da. Vale. Eta egia da azkenean, nik Bartzelonan ikasi nuen, da ikasi nuen unibertsitate baina bastante ona. Felicidad dutze. Vale. Eta nire irakaslea zan, bueno, konkretuki modelajea, oza, pertsona gainean iteko, porque bi teknika bezala daude. Dezakezu lehenengo patroiain horrekin moztu soinekoa josi eta probatu, Bai. o alrebes, oza, soinekoa montatu gainean, gero hori desmontatu inbardezu, hortik patroia atera, perfekzionatzeko eta gero berriz moztu, osea, bueno, pulitu, digamos, montatu eta josi. Orduan, hori asko zezailagoa da patroia hasieratik itea baino. Orduan, nire horren irakaslea zan, hemen Donostikoa, Valentziagan distipolo izan da, bueno, eta gainera ofizial de primera, hemen Donostiko tailerrian, eta hori zan ere irakaslea unibertsitatean de modelaje. Orduan ni egon nintzen berarekin, ikasten egon du nintzen urtiak, berarekin goizian juten nintzen tailerrera lanera, eta egia zan beak erakutsi zian gero gaur egun dakiten dena. Eta gero unibertsitatean, ba bai, osea, da gehiago moda, baina moda industria, ez ofizioa.
Eta ze irudite zaizu adibidez beste programa bat, no sé qué de la costura, o nola izatea hori? Bai, maestros de la costura. Hori zer da, guretako Masterchef ikustia bezala, Bai. hola, pixka xelebria dia, edo Egia esaten nahi ikasten dare bai. Ez dut inoiz ikusi. Mekatxe lana. Orduan beste egun bateak utziko dugu. Bai. Vale. Bueno, eta hau guztia, zerrekin uztartzen dezu, adibidez, ez dakit. Mendizalia zea, mendira gustatzen zaizu jutia, Bai, edo... kirola pila bat iten. Kirola pila bat iten dezu. Bai, eta mendia ere asko gustatzen zait, korrika, bai. Ondartzare bai. Ba, igerian egia esan, gustatzen zait asko eta igeri asko indet, baina nenez relajatzen uretan. Ez, Itxasuan ez. Ez, beti nago pentsatzen da berazkian zer daun bai, eta... Txipiro, ja, garrapatu rast, Ja. Bai, bakit, Ni nervioso gutena, baina oso zerren bila. Igeri jutezea zure bai? Gu surteko taulakin Surfean. ibiltze gehiago. Nik egile esan, igeri, korrika eta olako gauzak, normalen iteitut, korrika pelota bila juteko, igeri olatu hartzeko. Eta bizikletan Ondo. nahiz bitzak. Ni triatleta usteten naizela izango. Ez, ni bizikleta ez da. Bizikleta ez da. Bueno, ze usaila dakain txitxiro hauek, eta ze itxura ederra. Guen inberdetena hemen bai, ja errautza eskaldatuta badak hau, eta atera inbiardet. Bueno. Ez du, ba, honek bai itxurona daka, Itxura ona daka horrek bai, Hori, ogi baten jarri horrela, Urdarazpiko kurruskarilla eta barroa. Vale. Bueno, hau listo dakau, baina labanatxo bat hartuko itxukunago ateratzeko. Bueno, eta goratza altzea lehendabiziko jantzia zenion edo norentzako. A ber, lehenengoa inun, oendikan ikasten nahi nintzala, ni Pasaian txokoa naiz, eta, bueno, nire momentu hortako mutilan kuadrillako baten neska, Bai. etorri zan, itea, bueno, soineko bat, ezkontza bateako, eta beha izan zen ere lehenengoa. Gaina guatzen dut, hor, Miguelen tailerrean josi nula, zen enekin zenbat kobratu behar nuen, enekin ezer. Orduan, klaro, azkenean hori izan zen pixkat, ba, bueno, ikasten asteare bai, gauzei prezio bat jartzen, ze hori super zaila da. Eta gehiago la artistikoa danean, eta merkatuan soineko batek prezio desberdin pila bat dazkanean. Orduan, azkenean zein da zuria, ez? Eta nola kalkulatzen dezun, eta gaina oendikan ikaslea zehalako, eta bueno. Eta, oendikan galdetu alda zema kostatzea daude? Zen dundik noa ibili aldai... A ber, normalean gurekin neurrira, ezkontza soineko bat 2.800, 3.000 tarte hortan, eta gonbidatuak 1.500 inguru. Hori da. Bai, gaina, nahiago zaten dugu ere prezio esan, Ez dut ez da bat erosi egia esan. Zu bezala nabila aurrenengo jantzia intzen unien, ez dakitan garesti o merke. Bai. Bai, Txamarra bat azkenean erosti, baina prozesua garesti da. bada, baina... Bai, hori da. Baina, zehose berezia da, eta gaina artisagoa, eta beha Hori da, hori Eta da. pentsatzen dut, oialetan etare bai, asko zentratuko zeatere bai, ez da? Bai, eta hor gaina guk adibidez ez dugu sekula laniten oiala kanpotik ekartzen baldin badigute. Vale. Azkenan guk hor gero garantia bat eskaini nahi dugu, eta guk gure probedore dazkagu gaina oso ondo aukeratuta, eta tejido, oiet tartian ebai tejido konkretu batzuk erabiltzen ditugu, beti naturalak. Zerrekin izaten? Ba, horiek adibidez, hori da, gaineko lixua da sedazko organtza bat. Zexu hau dian horiek, Bai, gaina horrek satinatu punto badaka, eta gia zen oso polita da. Eta hori asko erabiltzen dugu. Eta gero azpikoa da, sare bat, eginda kristalezko harritxokin, etxe honak egia esan, Madrileko etxe bada, eta bueno. Eta zuri zetortze zaizu, oial horiak harritxuakin Hau bai. jarrita, eta zu mosketa itetezu eta diseinatu. Hori da. Kasu honetan, soineko horre joskura bakarra daka, eta da hemen ikusten den hau. Bastarrekoa. Hori da. Beste dana da, hola bat osua. Bai, hori da. Vale. Eta gero gainon, hor gainekoa hemen montatu dut, hori ez da josita. Bai. Bueno, hemen txe, bago atxirrik itxarraka, eta ikusi zu eze txitxirin ditugun, hemen txe botako jo guain, hola, perexil olioa gainetikan, vale, hola nahiko, perexil adarratxo bajarriko jau, eta baita ere, kurruskaria gainetikan. Bueno, eta adibidez, eskontzetan, lehen esan deuna klasiko eta ez klasikoa, guardin luzeo, geho luze, ez dakit, motxako, ez dakit nola di joan. Hori jarraitzen da hola izaten, edo Bai. gaur egun... Bai, normalean, ezkontza beti izango da tradizionala, naiz eta ermita baten ino, kateralian, azkenean ezkontza como tal beti izango da oso reglatua. Eta egia da hor protokoloa, ba, bueno, egunez, hori gonbidatu begira, egunez soineko motza ondo, eta gauez luzia berez. Osea, egunez luzez jutea, edo protokoloak, ezkontzako protokoloak hola markatzen du, edo normalean ez da ondo ikusita.
Hori ere ezberdin izango zan ez dakit, Sevilla alden eskondu edo Noruegan. Bai, asko aldatzen dira. Asko aldatuko zan. Bai, baina, bueno, motz eta Luziana berez protokoloa iguala da, Bikain. Bueno, orduan, zurekin, nahi badu norbaitek olako jantzi dotore batin, nola deitu behar du, esan dezu lehen sare sozialak, baina nola izena dute zehazki. Getari, hori da, Y bukaeran. Y bukaeran. Getari eta... Eta bloga esan dezure bai? Bai, getari.eus, Vale. hori da. Eta, bai, bidaztea eta deituko diogu. Bikain. Mi esker launak zuei horreteatikan, eta zuri etortzeatikan, jarraitu goxatzen, Eskerrik asko, berdin. eta denoi dotore jasten. Agur, agur.